Kaixo, herritar hori. Bideo hau ikusten ari baldin bazara, ziurrenik duela gutxi Azpeitira bizitzera etorri zarelako izango da. Beraz, hasteko eta behin, ongi etorri. Bideo honen bidez, aldaketa prozesu hori errazten lagundu nahi dizugu, herrian aurkituko dituzun zerbitzu eta baliabidei buruzko informazioa emanez. Azpeitira bizitzera etorri baldin bazara, lehenik eta behin, erroldan izena eman behar duzu. Horrek bermatuko dizkizulako hainbat eskubide. Horretarako, herritarren arreta zerbitzura jo behar duzu, udaletxeko lehen solairura. Herritarren arreta zerbitzuan, bestelako informazio guztia eskuratzen eta tramiteak egiten ere lagunduko dizute. Igerilekoan dagoen izapide elektronikoak egiteko gailuaren bidez ere egin ditzakezu hainbat tramite. Errolda agirea atera, idatzi sarbidea eman, ordainagiriak edo isunak ordaindu. Tramite horiek guztiak egin ahal izateko, baku ziurtagiria eskuratzea gomendatzen dizugu. Araba, Bizkai edo Gipuzkoatik kanpoko herriren batetik etorri baldin bazara, osasun txartel individuala ateratzea da lehen bailen egitea komeni zaizun kontuetako bat. Osasun sistema publikoa dugu, eta guztiz doakoa da. Txartela ateratzeko, Jose Artetxe kalean dagoen ambulatoriora joan behar duzu. Zuri laguntzeko, hainbat zerbitzu ere badituzu Azpeitian. Etxe bila bazabiltza, Enparan kaleko etxe bizitza bulegora joatea duzu onena. Han emango dizutelako etxe bizitzari lotutako informazio guztia. Lan bila bazabiltza, lanbiden eman behar duzu izena. Urolanprest.eus helbidean, eskualdeko lan eskaintzei buruzko informazioa aurkituko duzu. Eta Iraurgi Berritzenen bulegoan, Enparan kalean, arlo sozioekonomikoarekin lotutako informazio guztia lortu ahal izango duzu. Horrez gain, Basazabalen, etengabeko prestakuntzarako ikastaroak egiteko aukera izango duzu. Gizarte zerbitzuen helburua da, herritarrek ahalik eta bizi kalitate onena izatea. Plazatik gertu daude bulegoak, matxinada kalean. Herritarren eskubideen eta eskura dauden baliabideen inguruko informazioa emango dizute gizarte zerbitzuetan. Immigrazioari lotutako gaietan aholkularitza eskaintzen duten elkarteak ere badaude herrian. Sosarrazakeria, biltzen, bidez-bide. Udaltzaingoa ere eguneko 24 orduetan eta urteko 365 egunetan egoten da zabalik, zuri laguntzeko. Seme alabak eskolan matrikulatu behar izanez gero, hainbat ikastetxe daude herrian. 0 urtetik 18 urte arterako eskaintza dutenak. Azpeitiko ikastetxeetan D ereduan ikasten da, hau da, euskaraz. Haur eta gazteen aisialdirako ere eskaintza oparoa dago herrian. Herrigunean, 2 ludoteka daude 5 eta 12 urte arteko haurrentzat. Iturri txiki ludoteka Doneiakue kalean eta Txikitxoko ludoteka Jose Antonio Agirre plazan. 12 eta 18 urte arteko gazteak berriz gaztelekura joan daitezke. Urrestilean ere badaude haurretan erabentzako zerbitzuak. Helduen hezkuntzako zentro bat ere badugu, eta DBH-ko titulua eskuratzeko, goi mailako heziketa zikloetarako sarbidea prestatzeko eta alfabetatze ikastaroak egiteko aukera ematen du. Parekidetasun sailak jendarte eredu justuago eta parekideago bat eraikitzeko lan egiten du. Emakumeen txokoa topaleku bikaina da, eta jabetze eskolak, ikastaroak, hitzaldiak eta abar antolatzen ditu, emakumeen ahalduntzea sustatzeko. Honezkero jabetuko zinen bezala, euskaraz bizi gara Azpeitian. Europako hizkuntzarik zaharrena da euskara, gure nortasunaren parte, altxor handi bat, eta benetan gomendatzen dizugu euskara ikastea. Perez Arregi plazan dagoen udal euskaltegira joaten bazara, zure beharretara egokitzen diren ikastaroei eta euskara ikasteko dauden laguntzei buruzko informazio guztia emango dizute. Kulturaz gozatzeko aukerarik ere etzaizu faltako Azpeitian. Batik bat, Soreasu antzokian, San Agustin kulturgunean eta Dinamoa sormengunean egiten dira kulturarekin lotutako jarduerak. Udal liburutegia berriz, herritar guztientzat dago zabalik, Enparan dorretxean, eta hainbat zerbitzu eskaintzen ditu. Liburuak eta bideoak maileguan hartu, egunkariak irakurri. Ikasteko gelak ere baditu, eta KZ gunea ere handago.
teknologia berrien gaineko prestakuntza eskaintzeko naiz ordenagailuak eta internet erabili ahal izateko. Kirola gustuko baduzu, joan zaitez Salbe auzunean dagoen igerilekura edo Hartzubia 32 helbidean dagoen kiroldegira. Herrian dauden azpiegitura, ikastaro eta bestelako gaiei buruzko informazio guztia emango dizute bertan. Azpeitian, astearte goizetan eta ostiral arratsaldeetan izaten da azoka. Garraio publikoan egiten badituzu joan etorriak, mugi txartela ateratzea gomendatzen dizugu, deskontuak dituelako. Bestetik, kontuan izan Azpeitian zaborra birziklatu egiten dela. Horregatik, Urola Erdiko mankomunitatera joan behar duzu, edukiontzietako giltza eskuratzeko. Bideo honek herriko zerbitzuen laburpen bat egiten duen arren, askoz ere informazio gehiago aurkituko duzu azpeitia.eus helbidean. Eta edozein galdera baldin baduzu, ez izan zalantzarik eta etorri udaletxera. Zuri laguntzeko gaude eta.